hogeita bi eta emeretzi irabazi diete jokin altunak eta xabi tolosa gaurkoan larrazabal eta albizuri gogoratuko dugu iker larrazabalek Mikel Urrutiko etxearen lekua hartu duela irugarren jardunaldiz segidan eta gaurkoan ez du irabazterik izan lengo astean elordi eta zabaletaren aurka bezalaxe, beno, partidaren aurrekariak ikusita, lenik eta behin, esan behar dugu lehenengo itzulian altunak eta tolosak irabazi egin zietela Bilboko Bizkaia pilotalekuan urrutiko etxea eta albisuri eta gaurkoan ere beste horren beste izan da naiz eta jokoan asko etzegoen eta bestalde batetik berriz esan behar da lehenengo astetikan altuna eta tolosak altzetikan zela, Tolosako behoti barpio talekuan jaka eta arangurenen aurka batetik eta larra zabaleta eta albizu ere galtzedik antzetu zela lengo, arte, lengo astean Bilboko bizkaia pilo talekuan elordi eta zabaletaren aurka horrez gain sailkapenean nahiko egoera desberdinetan iritsi dira batetikan altuna eta tolosaia da finalerdietara sailkatuta zeuden aurretikan eta aurkoan azken partida zuten, ez zeukaten ezer e jokoan eta beno, alere irabazi egin dute, baina hortxe bigarren postu horretan finkatu dira eta beraz ez dute playoffik jokatu beharko eta zuzenean finalerdietara sailkatu dira honen ondorioz. Bestalde berri zurrutiko etxea eta albizu bikote titularra, ba, gauko partidara illa ia bizi ez dugu esango playoffetara ja sailkatu daudelako, baina bai egia aurtengo formatu berri honekin, hirugarren edo laugarren edo bosgarren eta seigarren gelditzea ba ba partida bat gehiagoren aldea dakarrela ezta da, eta hori gaurkoan e, urrutiko urrutikoetza eta albizuri asko asko zaildu zaie izan ere ba bueno gaur irabaztiko baluteiaiaia seguru lituzkete hirugarren edo laugarren postuak baina galdu egin dute eta beraz ezta euren esku izango urrengo urrengo egunetan e, gertatzen denaren arabera alegia bosgarren, seigarren, irugarren, edo laugarren geratuko lirake urrutiko etxea eta albizu alata guztiz ere partidari dago kionez, ba beno, jokin altunak oso oso asera ona eman dio partidari, batez ere lehenengo bisakeak, kaipagarriak izan dira, nahi tasakatutakoak, jokin altunak bere klase hori erakutsi du, gaurkoan beste ere berretzi du gaurkoan beste ere, duen klase hori eta benetan lehenengo osakea horrazpia-azpitikan erantzunigabe geratu dena eta bidarrena ere arro-arro ezkerror marritxatzi ba, sekulako bisake izan dira lehenengo bi horiek eta horren ostean jada esan dezakegu pixka bat partida asko aldatu dela ez da, 6 eta 8 jarri dira aurretik horiek egia da tolosa oso zuzen jokatzen larrazabal eta albizu ere zindak gaizki jokatzen ari zirela esan baina jokin altuna aurrean sekulako erritmoa sartzen hasi da eta hori aseran urdin asko kostatu zaie bat ez ere noski iker larrazabalil maian orain txe berria den pilotaria da eta normala da ez partida asera horietan ba erritmo horri aurre egitea kostatzea lata guztiz ere e, seina berdintzea lortu dute larrazabal ikusgarri jokatzen ari baina ikusgarri esaten denean ikusgarri jokatzen ari da ikeragarria izan da larraza egin duen partida beno, asera ez aseran sei eta hau joan dira horretik baina lehen da biziko egin ostean ikeragarria izan da albizuk ere asko jokatu du asko eman dio baina xabitolosa oso zuzen ikusi da eta data guztiz ere iker larrazabalek tanto oso oso onak egin ditu eta tanto asko egin ditu batez ere airez errematean ez da batez ere airez errematean oso fin ikusi dugu beso biziko mutila da eta naiz eta gaurkoan galdu eta hemen larrazabalekin matiz txiki bat egin nahiko nuke naiz eta gaurko partida galdu egin duten albizuk eta biek nik uste azkenengo hiru partida hauetan eta ja larraza balen lehenengo maiako hiru parti hauen balantze bat egin eginda. Esan dezakegu ya da, enpresari demostratu diola lehen maiako pilotaria izan daiteke labera, ez? E, urren gutean, aurten zurrumurruak sortu badira ere azkenerako promozio mailan ari da eskirozekin, baina urren urtean sartzeko moduko pilotaria izango dela ziur iker larrazabal kasu honetan. Eta aldiz, ba hor erremate sorta ederra egin du, gero aurretikan ere gainera ipini dira 12 eta 11. Altuna etzen behar bada bere euneko eunean ikusten, e, aipatu dute, eitebeko esatariek, e, Xabier Euskitze e, e, eta bel barriolak olak edo anedo zote zebien nahiko justu eta guztiz ere partida ona atera du ez noski distiratsua, ez zegoen bere euneko eunean hori nabaria izan da, baina bai partida ona atera duela jokin altunak eta horren ostean larrazabalek ba, bueno, larra ere jarraitu du berean tolosa eta albizu ere atzeko kuadroetan oso zendu eta ahi esan bete-beteko partida izan da e, nabari zen ba, bueno, altunak eta tolosa gauza nirik ganetzutela jokoan ez bat ere presioarekin jokatu altunak tanto ederrak egin ditu publikoa gozarazio, du larrazabalek ere asko gozarazio du publikoa ikeragadizko tantoak egin baititu eta esan dugu eta ez eta etze, etze bilen baldintza errazetan e, une, une askotan izan ere tolosa ere pilotak kentzen ari zen baina bueno kontua kontu altunak eta eta tolosak irabazi egin dietela hogeita bi eta emeretzi larra eta albizuri, honen bestez urrutiko etxe eta albizubiko tetitularrak dugu urrengo egunetanea bi partidu edo partida bat jokatu beharko duen finalerdietara saikatzeko eta ea, ea altunak eta tolosak zenolako bilaka ere izaten duten jokatuko dituzten urrengo final finalerdietarako izan ere euren artean jokatuko duten urrengo partida, urren artean binak esan nahi dut jokatuko duten urrengo partida, finalerdietako lehen biziko jardunaldia izango delako. Hau beraz partida honen inguruan esan behar genuena, astelenean grabatuko dugun bideoan, bai altuna eta tolosaren eta baita urrutiko etxea eta albizu bikoteen analisiak egingo ditugu, nola joan zaien txapelketa eta abar, eta hau izan da guztia aurrengo bidean izango du elkaren berri bitartean izan aur